Hasi da ikuskizuna, lehen da bizi, zirkulo zurigorri antzekoak marraztutako argi jokoa, trompeta soinuaz, Atletiken himnoa. Tono txikian. Unki garriago berta dadin. Laser ikuskizun. Tribuna nagusiko gol taldean Sumendi antzekoak irudikatuz su artifizialak aleti aleti oiuak. Oraintxe voluntarioak zelairatzen. Hauek
zuriak ere zirkulo gorri eta zuriak burutuko dituzte. Jantzeko hori inguratuz, erlojua irudikatu. Denboraren poderioz, gauza jaio eta hile egiten dira, eta erlojuaren etengabeko bide hori, da irudikatu nahi dutena, ikuskizun honekin, 100 urte. Pasadi da, lehen harria jarri zenetik, bihardik aurrera, San Mames eraisten. Hasiko dira. Decente. Bai, oso. Voluntarioek agur hitza osatuko dute zelaian. San Mames Orobilego 4 aldeetan.
aldeko agurra. Poliki-poliki ametzen ari da. Badoa poliki-poliki. Katedrala. Horra aldamenean dugu. Katedral berria. Eraikina botako dute, baina sentimendu da sekula ez. Bizipenak hortxe geratuko dira. Betirago. Katedralaren historia jasotzen duen bideo bat eskaintzen ari dira orain. Zelai erdian kokatuta dagoen buzgarri horren gainean. Gusten duzuen bezala xe. Horiek noski katedralarentzat dira. San Mamesentzat. Hortzik guzti duzu momentu batez ere Jose Angel Iribar. Gaur zuzenean ikusi ahal izan dugu, zelaian azken aldiz. Bai, ikusi du Jose Angel da, ba, nire ustez hori bai da mitikoa, eh? Mitikoa, ondino barruan santuta dau. Taldeak ikusten da denean, bai kaseta barruan da, etxetik kanpoan batzen da denean da, beti guten da dela, bai egazkinean, bai autobusean, eta beti animoak emoten jokolariari, da beti badaki ganea zelan egone leko bakotxan, nik uste mitikoa hiri behar dela. Zalantzari gabe. Momentu honak eta txarrak, gole derrak, lesio larriak, denetarik izan dugu, pozak eta tristurak goi bezala. Historia... Egun urtetan... Egun urtetan asko, gauza asko gerta direz. Baina nik uste dut askanean gauza honak etorten direzela danean burure. Real Madrid kontrako partidura.
Realaren kontrako derbia eta azken liga. Liga irabazia benian taldea, gero kopako partiduak, eta gero nik uste dute epoka guztietan egon dizela talde honak. Espada kopa bat irabaziero, finalera iritsi da, nik uste dute da ikusita ganea Atletiken historian jokolari gamekoak izan didegezela, nik uste, hor esaman egindakoak, nik uste dut hori meritu handia dakala esamen bakare mundu guztio. Hortxe da berri hori, behar diren Aida. Eta gauz ze ondo entzuten dan, eh? Oso polita, txapelak entzako, oso polita. Beltzekoak eta kolorezkoak, zaharrak eta berriak. Denak nahastuta, denak bat direlago. Hendea txoratzen ohantxe bertan, eh? Bai. Do antolatuta ganera ikusi duz gauzak, bai zuan eta hone gauza be argazkia be bai, zuk esan duzu bezala nahastata. Bihar sare sozialetan eta argazki horiek bueltaka ibiliko dira batea eta bestea. Bai. Berriro ikusteko izango da beste egon baten hau telebistan. Halaxe da bai. Ekitaldi azken minutuetan. Martin Kaukaren ahotsarekin azken agurra San Mamesi Jaun Andreok. Ahotsa gaztea, 11 urte besterik ez.
Bueno. Martin Kaukaren ahotsarekin. Jendea unkituta benetan. Polita gertatzen ari da. Azken agurra. Eta orain okerrez banago. Azken piroteknia ikuskizunari paso emango zaio. Eta horren bestez, agur. Esan barko diogu katedralari, behin betirako. Hala da, behin betirako. Da, bueno, momentu honak pasa dituz, da gaurko eguna ezaiztuteko da. Agur katedralari, ongietorri katedral berriari. Hori, ondo. Da, lehen Iñaki Saez. Aldamenean aldagota. Iñaki Saez, que ez dakit entzun da zuntxemi. Bai, artitzen hongo bali duzela. Lehen esan dau, artxandatik ikusten da, Salmanes, da Salmanes berria. Da, tribuna bat falta zaio, eta ikusten da, kasi-kasi, Salmanese seme txikia urtetzen da dela. Hala xe da. Hala da, garrina. Bueno, azken ikuskizun piroteknikoaz goza dezagun. Baina jendeak ez du aldegin nahi norski eta ematen du jaia horrelaxe amaituko dela. Hasi den bezala xe. Alanda. Aidarekin. Alanda.
jenteko guaz dago, guaz dago. Aidaren martxarekin. Jorge Unkigarria benetan. Du ikuskizuna amaitu dela, baina jendeak oraindik ez du alde egiten. Eta ikusi du beti ba ateatzean izan direzela orain baina ja, zabaldu eginda, eh? Bai, zabaldu eginda, bai. Jorge Zerrato hortxe dugu, Birsaren inguruan, Jorge. Bai, bueno, hemen nago, urrilduko naiz. Ia ze nolako aurpegia daukan. Orain bai, eh? Ondo, ozenki, esaldo jendeak. Bai, bai. Oi hori. Bai, hortxe dago, baina etiko itxurarekin. Serio samar, eta rekabak egin eta aurrea begira. Eta txalo kasi da, txalo kasi da, Marcelo Bielsa. Bai, hortxe duzu, txalo ikusi duzu. Pozik ikusten du. Atletik beti zurekin, txalo gatzen. Eta dantzan, santoka. Eta dantzan. Eta, bai. Eta, ez da, Rosa, Marcelo Bielsa, bueno, gaurtik... ikustea, baina gaur esalako batean denak. Gaurtik aurrera, Jorge, gauzak garbiago izango ditugu, da? Ba, bai, segura asko baietz. Gaurtik aurrera ja, ni pentsatzen dute zerbait jakin beharko dugula, burren kontrenatzaileari buruz. Kaina hasita dugu eta etorren denboraldia prestatzen hasi behar gara. Eta pentsatzen dute garrien bat izango dugula. Eta lehen, lehen aprotsatuko dugu, zilen arbitroarekin geratu naiz. Delgado Ferreirorekin. Bai. Eta beran ez dut ere unki garri izan. Aiarkia itzali digute. Bai. Eta ezin izan dugu berarekin itzekin. Joango naiz beraren gana momentu batean. Ez da gitz, astirik izango dugun horretarako. Itz bat bestarik ez palin bat. Bakarrik. Solo dos palabras, solo dos palabras con el árbitro, porque también es un honor ser el último árbitro de San Mamés. Delgado Ferreiro. Si no te he ido, no te he ido. Digo que dos palabras solo para que nos diga si, qué tipo de honor es ser el último árbitro de San Mamés. Pues la verdad, unas sensaciones, bueno, que la verdad es que no sabes ni qué decir, ¿no? Porque bueno, desde pequeñito hemos estado siempre en la grada. ¿Quién en mi generación no ha tenido la camioneta de Iríbar? Y la verdad es que particularmente cuando ha salido el Chopo no he podido contener las lágrimas y ha sido... Yo creo que en mis 23 años arbitrando... El momento más especial ha sido hoy. Ha sido hoy, sobre todo ese momento del Chopo, la verdad es que yo creo que para todos ha sido muy emocionante. El momento del Chopo, digo, que ha sido muy emocionante. Sí, quizás sí, más, sí, la noche, sí, sí. De los más emocionantes de la verdad noche. Es que hubiese dejado 3, 4, 5 minutos más. Pero bueno, tampoco era cuestión ya de alargar demasiado el partido, pero la verdad es que ha sido muy, muy emocionante. Ya te digo que se me han saltado las lágrimas porque eso es una cosa que no vas a volver nunca a vivir, ¿no? Eskerrik asko, arbitroari ere bai, Delgado Ferreiroren hitzak.